Aizu, guapo, ekarri eskua, etorkizuna asmatuko dizuteta. Bai? Benetan? Ea ba? Ekarri. Adinaren lerroa urte asko biziko zara, oso zaharra hilko zara, eta zoriontsu. Emakume ederra ezagutuko duzu, eta arekin ezkonduko zara. 2 seme-alaba edukiko dituzu, ederrak. Eta lana, lanpostu finkoa lortuko duzu, lan gutxi eta diru asko. Ah, bai? Eta zer egingo dut gaur? Ea asmatzen duzun? Kixo, hori ez dago eskuan idatzita. Zuk nahi duzuna egingo duzu. Baina hemen jartzen du... Emakume batek etorkizuna irakurriko dizu, eta zuk dirua emango diozu. Ah, bai? Eta zenbat emango diot? Ea ba, emakumeak dena asmatuko dizu. Zu pozik zaude, eskuzabala zara, eta 10 euro emango dizkiozu. Emakumeak erromero sorta emango dizu opari. Ia asmatu duzu. Emakume hori etortzen denean 10 euro emango dizkiot. Zuri euroa emango dizut, erromero adartxoarengatik. Eskerrik asko eta adio.